Uztailaren 7 atarian negoziazio kolektiboa kolokan eta datorren astelenean itun gehienak baliogabetzea daudenean, 4 orduko lanuzte egin dute langileek LAB, Comisiones Obreras UGT, SK eta CNT sindikatuek deituta. Horrez gain, Bilbon, Donostian eta Gasteizen manifestazioak izan dira gaur goizean. Bilbon izan dira sindikatu antolatzaileen buruak, sektore eta enpresetako gure hitzarmenen defentsan lelopean. Mobilizazio honekin, Confebask eta herrialdetakoaren enpresa elkarte afiliatuak negoziazio mailetara bultzatzeko asmoa dute. Dei egiten diogu Confebaskeri, dei egiten diogu patronalari, hitzarmenen alde behingoz urratsa eman dezan, badakielako hitzarmenan bertan bera gelditzea, bakarrik gutxi batzuei on egiten diela. Esan nahi diegu patronalei, hartzen ari diren bidea oso bide arriskutsua da enpresentzat, eta gure ustez momentu honetan behar duguna da akordio bat, gure konbenio bat aurrera ateratzeko. LAB sindikatutik salatu dute euskal ekonomia osoa dela kaltetua izango dena. Kaltetu egingo du, ez bakarrik langilei, baizik eta baita euskal ekonomiari ere, badakigulako langilea pobretzea ez dela irtenbidea, badakigulako barne kompetentzia kaltetzea ez dela irtenbidea. Sindikatuek sektoreko eta enpresako akordioak egin nahi dituzte, Espainiako lan erreformak iraungitako itunak baliogabetu aurretik. Igandean iraungiko dira asko, zehazki, 300.000-tik gora langilei eragingo die. Prest gaudela konbenioak negoziatzeko, eta gure ustez negoziazio kolektiboa ez da amaitzen hurrengo astelenean. Oraindik ere akordioa posiblea da, akordioa guztiz bideragarria da, eta Confebasken itxikeria, elite ekonomiko baten itxikeria da, momentu honetan oztopo bakarra, ez nagusia, baizik eta oztopo bakarra. Zentzu horretan, sindikatu deitzaile guztiek jarrera aldatzea eskatu diote patronalari eta mobilizatzeko deia ere egin diete langilei.